Nació una canción que nadie va a cantar en el dorado de Bogotá. Nadie va a venir a visitarla, no tiene patria ni potestad. Inorezoan kanta bat, akaso bizirik ez dagoena, nork entzungo zaitu leztana. Nork auzoak ez bada. No sentirá suyas tierra ni idioma, jamás portará un pasaporte. Nunca vivió en una casa caliente, no hay quien la aparte de ese no lugar. Nadie la va a venir. Kaixo Nerea, Kaixo, ze mouz? ondo? Bai. Oso ondo, bai. Aiert dozue albuan, ondala 2 urte zineten ezagutzen, baina on bata besteari aizpa deitzen dutazue. Bai, Laguna baino gehiago zarete. bai. Nire ustez bai, bai. Eske hori ez dakizelan azaldu, baina da, hori gauzak gertatzen dira hor, holan, ez? Eta zu hasten zara argi bat ikusten, eta gero hori joaten da bere bideatik, eta hori gertatu zait. Aier. Lehenengo momentuan harrapatu zen joan Aiertek, bai. zergatik? Ze topa usauen? Ba, behitxu, Aiert atera zan estenatokian, Danbakako estenatoki gainean, eta nik, de hecho, esan nuen, nire kideeri, badaukate el ganador. Osea, eta esan gauza fribolo bat. Osea, esan, ze Aiert atera dauenean, nik aldoti ikusi hor, ze zeukan bera barruan, ez? Ze bera da animal politiko bat. Eta bera ateratzen zenean, nik hori ikusi hot, ze bera dauko bere gainean jarrita hori. Zuk lehenautik ez dautuko zeben furia, eta pentsatzen dute ja izango zala, ez da referente bat, bueno, ezagutzen zauen Aiert? Bai, ezaguketan bai. Baina gisa da, enebela jarraiketan, bai nukala horre admirazio edo puntu bat, referente feminista bat edo presentzia feminista baten forma salako azkenean euskal estena, baina eneukan, egisa esan, nik rapa berokorrean ez dut, aurretik oinarte, ez oso ondiok estilotan be oso kategorizauta gauz, eta rapa eneukan ondiok izpide, eta orduan eneukan ezagutza oso klaroik ez horti, baina egisa da, behak izaten dauen ari da, izan zala momentuko. Garri zeben zupe gertutasun hori. Bai, euneko unian, bai. 2 urte pasau die, marrezkero. Eta oin ja, furia ez dakit, baina nik bere amapunteko moduan, madrina moduan ikusten zaitxut. Hola da! Eta ez da adinagatik bakarrik, eh? Bueno, eta adina... Baldin bada, be bai. Osea, ondo dau. Bueno, ez dakit. Hori, bai? Zuk esaten duzu baietz, bai. Eta oso harro gainera, bai. Osea, ni pentsatzen dut, que lo que bakoitza lortu du partekatu behar da. Bale. Osea, nik gauza batzuk lortu dut edo leku batzuk edo bizibilidad batzuk, eta hori ez da niretako, nik ez dut nahi fokua a mi persona, como la Pantoja, ni nahi dut lekuak hartzia eta partekatu hori. Eta nahi dut partekatu nire jendeekin eta zer da nire jendea kasu honetan, eta nik uste dut que en todos los casos nire jendea da disidentziak eta jendia norma heteropatriarkal horiek apurtu duenak, ez? Eta Aier da un ejemplo maravilloso. Eta gero hori lotuta dau, pues con una calidad humana, que niretako da indispensable para recorrer bide guztiak, eta Aier dauko dana. Eske nik uste dut, esaten ebinan arira, azkenean pasau dana dala adierazle oso garbi, elkartasunak eta maitasunan arteko erro igualaz, ez? Azkenean erro igualadako ja, edo sustrai igualadako ja klase elkartasunak, dala zira baten batu eskunak, eta
eta gero berro horretatik pues norabidetzen den edo hartzen dauen edadura hori pues maitasuna bihurketan dena eta bestela harreman bat bihurketan den, ez? Gero niretako, osea, nik badakit ze zailak diren musika industriaren bideak eta gehiago jende batzueri, ez? Normala bazara, bateak batzutan irekitzen dira zure atu paso, no? Vale. Baina beste jendeeri ez. Aier, eta adibidez, Furiak zer emundotzu zuri? Nik uste dut esan duen hori dela elkarren mugarena, ez hainbeste igual modu... Osea, ez dut ikusten aldebiko zehose moura, ez alde bateko norantzan doian zehose moura, baizik eta elkarrekiko sortzen den zehose kolektibo moura, ez? Ta nik uste dut hori amunduzkuna bisoritan eri bebai, ez? Maia horretan, ze individuala, osea, nik individua ez balin bada sustaraiekin, ez dut sinisten hortan orduan. Oso, batez be sostengua, batez be urte asko musikan, eta egisa bai, nik uste dut beti egisa eta beti... Zintzotasuna. Bai, zintzotasuna hori da. Bai. Hori da. Eta zuri? Ba, neri eske egia bai. Osea, eta ez daki zelan esaten den euskeraz, pero claridad, osea... Argitasuna. Bai, osea, bera oso argi da. Vale. Oso inteligentea da. Eta hauko, eta segurtasuna dauko be bai. Bakoitza dituzue zuen proiektuak, bale? Bakoitzaren proiektuan sartuko gare, naiz eta batak bestean eragin dauen. Ultra, hoxe da. Azkeneko bilduma, eta bueno, elkarrizketa honetan eta benetan eskatzen dutzu euskeraz egiten eta zoriondu egingo ezaitxugu bide batez, adibidez, euskerak badauka pixua eta, bueno, entzun dutut esaten hori erabaki politiko bat izan dela. Ultra nire 5. diskoa da, 8 abesti dauko. Bai, euskararen presentzia dago, hau da, feminismoa beti danik, baina oin euskara lehen baino gehiago. Esan behar dut, hemen Arrasaten bizitzea hori asko lagundu dut, bai. Eta be oso eskertuta nago Arrasateko jendeari, hor barruan de alguna manera sentitu naz oso ondo, edo oso eroso, edo ez dakit zelan esan. Eta hor gertatzearren, sentitzen dut horregatik ahaldudan egin, adibidez ziertzoa, ez, abesti hori. Ze hori aukera eman dit beste lekutik nire euskal identitateari buruz pentsatzea. Benetan Arrasateko lagunei oso eskertuta nago, eta esan nahi dut hemen. Gustora zaz lanakin? Bai, oso pozik nao, da nire disko gustokoena, igual. Bueno, hori beti esaten, no? Baina oso pozik nao, egia esan, hori, nire posizionamiento politikoak beti daude horre erdixan, eta hori euskaraz egitea, da, como que el que me faltaba, no? Porque nik euskara daraman txikitatik, baina con problemitas y con dificultades. Orduan, hori. Eta diskontan, Aiertekin daukote kolaborazio bat, deitzen dela Pobre cancioncita mía. Oso berezia abesti horiz. Estaba en mi cabeza de una manera que pentsatu nuen imposiblea dela, eta Aiertekin gertatu zen. Josu Furia, hau da, disko honetan bereziki zer esaten den baino, zelan esaten denari, zelan erakusten denari, jarri dutzezula, emundutzezula pixua. Bai, eske, nik beti jartzen dut indarra barruko gauzietan, ez? En el contenido. Ados. Baina diskontan, bai dau
bebai jarri dute indar hori forman. Osea, eske nahi dut nik egiten dizut zuri opari bat, baina nahi dut jarri kanpoko hori politxa bai. Baina zure proiektuak, be basabitz, dagoeneko kantuen batzuk argitaratu dituzu, eta aurreko danbakari ez da, referentzia ingo dutzaguen berriz publikoaren zarisa irabazi zeuen, omen ala behar kantuaren bideoklipa zeben. 3 kantu dakote kaleratuta somateka izango dan bildumarako. Eta hori, abizenak behikitan da, abizenak autodefentsa eta omen ala behar. Eta eukidot plazera bai publikoan sarixaz omen ala beharren bideoklipa grabo balizateko, eta azken hontan bestixa eta bideoklipa partekaketako Latz Salvadorrekin izan asko gozatu dut. Eta bilduma puska bat azaltziaren gainetik, somateka da teorialari queer feminista baten kontzeptu bat, eta da berez bilduma politiko biziduna deiketan da. Eta puska bat sorkuntza hortio ez? Sorkuntza deforme, aldakor, mutante baten inguruan, ikusten ebolako sortzia bestik, osaketan dauen, diska osaketan dauen sortzia bestixak, zialako borroka kantuak, etxipen kantuak, nere sujetuan eragin eben inguruko jenteari datzitako kantuak, orain ikusten eben zala, agentzia zino berri bat edo, ez? Baita bat ez disforian oinarritutakoa, eta ez disforia 8.000 modutara, osea, 8.000 modutara estratifikauta, ez? Hori beti kontraesan horretan, zuk ontsa justo nereak esan dagoena narira, zela euskaran parte sentitzetik, ez? Euskararen baitan borroka itera ko aukera muten otzan modu berian, ez? Zela disiplinamenduzko eta normalizazioarako teknika pila bat, konfigurazioaz lortu zeken zuk alduntze hori eta bilduma baten sorkuntza hori. Baina gero, hemen importantia zer da, jendaurrian aurkeztia, eta ez bakarrik halako ekimenetan izan elkarrizketa edo izan reportajiak, hau da, zuzenekoan. Horretarako, aukerari... Ziko gara urrian? Urtarrian. Urtarrian, siempre konpon dagoa. Urtarrian hasiko gara, aurkezpenarekin, eta oraindik ezin dut esan eta hori, baina bai. Osea, ez da bakarrik porque estamos aquí, baina te lo juro que nere goguak daude arrasaten erakusteko. Berezia da arrasate, ni lehenengo aldiz hemen egon nintzela, da kulturren abesten. Baina orain, arazo bat daukot, ze oin arrasatekoa naz, eta orduan ezin dut egon hor. Aier zuzenan ikusten dozu. Uste dut, betiko mugura espazioan araberako da. Gurote lehenengo baitea esan, ustotela Euskal Herri izan betiko mugura berriro gauzela harreman kompleju baten horretan bebaiz, mainstream eta kontrakultura edo espazio autogestionauan eta estena batzutan likidoa da, edo behintzat taldiak ez da usain kategorizazio firmetan kokatuta ez. Aldi berian, evidentemente dau estena autogestiono bat super jartxua. Eta uste dutena horregatik, mainstreamian eta sala batan eta ez da buena edo zenbait, ez da komunikabietan eta ez da nagongo izango da, ez hainbeste estilo kontu batatik ez ez, sino aldaketarako gogoak indauen jentia edo ez. Uste dut estiluan eta lehen esan dako hau ez, kategorizazioan idana diala, simplemente bere atzian eskutak eta dagoen zeo edala, haber benetan impactu politikoa konta molestakin dagoen edo ez. Zer publikoa badau. Nire ustez batzutan badau, ezakizelan esan hau eta zelan azaldu euskeraz, agia esan. Pero siento que a veces hace falta más posicionamiento político también del público para según qué propuestas. Porque estamos muy acostumbradas a sostener propuestas muy masculinizadas, heteronormales, por muy alternativas que sean o muy contracultura que sean, pero no sé si es tan contracultura, ¿no? 5 tíos gritando, heteradas.
niretako ez. Ados. Niretako kontrakultura da hiert, eta beste gauza batzuk, bai. Nik uste dut badala estiloakin lotutako zehoz, uste dutela kategorizau diala estilo konkretu batzuk, rebelde o... Ados. Ez dakit esplikau, como iraultzaile modura, simplemente, gabitziken berba, ez da esplikau. Aldaketa estetiko batzun inguruan, oiu bin autotunia erabili kopla kantau edo oso importantea daure genealogia aztertzea eta bar, baina gero benetan ze esaten dozun da, nik uste dut. Hori importante. Ze esaten dozun eta ze esaten dozun horren baitan ulertuta ez dala bakarrik hitz joko berbala, oza, dala ze hor puzten dozun, ze espaziotan zauzen, ze espaziotan ez zauzen, zeintzu da zuen lagunak, zeintzuk ez, hori dana, eta hori dala benetan kontrakultura, ez? Eta batez be, hori, sistema zapaltzaile oron aurkako arte sorkuntza ikia eta herrixan dako. Niretako adibidez, Irati taberna beti izan da etxe eta leku irekita. Nire gauziak hor jartzeko eta oso arropatuta sentitzen dut beti hor. Eta beti daukot goguak hor bueltatzeko. Osea, arrasaten niretako bai daude lekuak. Plazerra.